Kaixo, bideo honetan adimen artifizialak edukia sortzerako orduan nola lagundu diezaguken ikasiko dugu. Gogoratu, bueno, horreko bi piruletan, lehen bizikoan informazio bilaketa bat nola egin ikasi genuela, eta bigarren pilulan ideiak sortzerako orduan sortze prozesu horretan adimen artifizialak nola lagundu diezaguken ikusi genuela. Eta kasu honetan, ia behin informazio sortuta eta ideia sortuta, edukia sortzeko ordua iritsi da. Eta hortarako ere, adimen artifiziala laguntza oso ona emateko tresna izan daiteke. Orduan, edukia sortzeko, adibidez, adimen artifiziala bitartez, irudia sortzeko esate baterako, Canva programaren bitartez, zer nolako aukera dauden ikusiko dugu lehenbizi. Canva tresnaren barruan, Canva IA, adimen artifizialeko ataldera goaz, eta irudiak, kasu honetan, irudia aukeratzeko esan diot, bezalako edukiak ere sortu ditzakegu, kasu honetan irudia sortzera goaz, eta, aritu gara aurreko piluretan, kojinete bat, errodamentu bat nola aldatu ikusten, eta, prozesu hori pixka bat, nola irudikatu ikusiko dugu segida. Orduan, lehenbizi jarri dudan pronta, errodamentu aldaketa prozesua murgilduta jarri dut. Kasu honetan, ekintza adieraziko duen irudi bat. Eta, deigarria egin zait, sortu edo proposatu dizkidan irudien artean, denak ere, zoom oso detaile handiekin egindako irudia direla, prozesua erakusten dutenak. Hori baliteke hori nahi izatea, edo baliteke, bestelako irudi bat nahi izatea, prontza ezagoa jarrita. Orduan, ondoren egin dudana da, zehaztu dut pixka bat gehiago prontori. Mantezen elektromekanikoko bi teknikari torno konbentzional bateko errodamentu aldatzen. Orduan, aldaketa prozesuaren irudia, xehetasunezko irudiak, goiko lau lirateke, eta, bi teknikari nahi baldin baitut ikusi torno konbentzional batean errodamentu aldatzen, orduan, hemen jarri duan guztia agertu beharko da irudia, ikusten dugu hemen, ez? Irudia hauetan, bi teknikari dauzkagu, kasu honetan, iruditan bi gizonezko dira, eta baten bi emakumezko. Eta torno konbentzionala geri da hemen, makina zehatza aipatu diogu prontean, eta errodamentu aldaketa prozesua ikusten da. Orduan, behar da, hauetako irudi batekin, gehi, xehetasuneko beste hauetako batekin, oso, benetan, osatu da geroko litzake, eduki digital hori. Hemen, bi gizonezko daude, bi emakumezko iruditako batean, nahi baldin badet gizonezko emakume bat agertzea, hori ere jarri dezaioket. Mantezen elektromekanikoko bi teknikari, bat neska eta beste gizonezkoa, errodamentu bat aldatzen torno konbentzional batean. Hori jartzen baldin badiotia, bi protagonistak edo bi teknikariak, gizonezko eta emakumezkoa dira ben iruditako batean, bi gizonezko jarri dizkit, baina, lehenbiziko irudetan ez. Aukera hori ere, hor dago. Eta ikusten da, Canvako irudiak sortzeko atal honek, potentzialia da handia daukana, ez? Beste tresna bat aipatzen hasita, edukia sortzeko, Google Gemini izango genuke, ez? Google Geminiren kasuan, hemen ere, aukera daukagu, markatu, ze tresna daukagun, ez? Irudiak sortzeko tresna aukeratuko genuke, eta horrekin, pront, xetasun handienekoa jarri diot. Mantezen elektromekanikoko bi teknikari errodamentu bat aldatzen, agertzen den irudia sorrezazu, bete gizonezkoa eta beste emakumezkoa direlarik. Eta eman diren irudia, hauxe da. Hemen, hemen ez dut jarri prototipoa ontsi kontuatu naiz, torno konbentzionala dela nahi duan makina. Baina, kasu honetan, makina hau frasabara bat izango dezakela, edozein kasutan, nahiko manu torno izatea, hemen zehaztu besterik ez nuke izango, eta ziur irudi egokia ingo lidakela, irudi honetan, irudi oso interesgarria da. ChatGPTko dalik ere, berdina, bi teknikari errodamentu aldatzen, izan zut, emakumezkoa, hemen torno ez dut jarri, orduan errodamentu ageri da, eta beste motor bat edo motor, ezagun generiko bat, eta nahiko manu zehaztasun gehiagokoa, baita ere jartzean eukake prontean. Hemen kasu honetan, errata ditu ChatGPTek dalik, denbora bitxia behar izan duela, bestekin alderatuz, irudia sortzeko denbora bitxia gehiago, baina irudia kalidade onxan barrekoa da. Eta azkeni beste tresna posible bat edukia sortzeko orduan, Crayon izango litzateke. Crayonen kasuan baita ere, hemen tornua dela esan diot, bi teknikari, gizonezko emakumezkoa, eta errodamentu aldatzen agertzen irudia sortzeko eskatu diot. Eta, sortu dian irudia, hau litzateke, eta nire kasuan, irudia pixkat erdi realismo
falta pixkat ikusten diot, erdi marrazki antzeko irudietako bada, eta ez zait gehi gustatzen, eta ez eta zoologia ikusten. Behar da, nire bersioa ez delako ordaintzeko bitakoa. Orduan, bersio gratuitua da, orduan, segurazki horretik izango da, aukera gutxiago osatzen dituela, baina, bueno, proba nahiko banu, ordaindu beharko litzateke, eta bar. Beste hiru bilatzaileen kasuan, ez dagoat doako entresakin ari naiz, eta esan emaitzak nahiko ona dira. Orduan, hemen ikusi dugu pixat, nola sortu irudia, pronta zehatza jartzeko aukera badago, eta irudia sortzen da, kasu da luki digitala irudi moduan, benetan txundigarria da. Eta bizako litzake, hirugarren pirula, beste aurreko biak osatzera etorriko litzakena, eta, zuen ikasketa prozesuan, lagungarri izango zaizuena zalantzari gabe.